Euskararen Isobarak liburu aurkeztera etorri naiz. Ama azpitituluak dauka liburu honek, 16 gezurra handi eta koda bat. Idazten hasi nintzenean hasieran jarri nuen 9 gezurra handi, gero 12, 14 deskubritzen joan nintzen gezur gehiago ikertzen nindoan eran, ezta? Ta zergatik sortu zen ba liburu hau idazteko asmoa? Ba kontatu nintzelako bi hizkuntza dauden herri batean zerbait anomaloa gertatu dela. Alegia, hemen esaten da gaztelera Euskal Herrian sartu zela eta bar eta guk gure kabuz, hau dira dominatzaileak sartu dizkigun gezurretako batzu dira, hauek gero aipatuko ditu batzu baina. Mezua izan da ba euskarak etzuela balio bere garaian bizitzan aurre egiteko eta administraziorako, politikarako eta orrun guk gaztelera hartu genuela eta orrun dago historiaren ba planteamendu amistoso bat bezala. Alegia non herri batek uko egiten dion bere hizkuntzari eta amistade guztiarekin bere borondatez beste hizkuntza bat hartzen duen beretzat, ezta? Eta ohartu nintzen hau ez dela egia, hau ez dela gertatzen munduan, alegia herri batek ez dio uko egiten bere hizkuntzari bere borondatez eta hartzen du beste hizkuntza bat, ederragoa delakoan, erakargarriagoa delakoan eta bar. Orduan ohartu nintzen hemen egon dela dominazio historia bat, menderakuntza historia bat, politikoa izan dena, ekonomikoa, kulturala eta linguistikoa ere bai. Hizkuntza ez da gauza bat prozesu historikoetatik aparte dagoena, eta Euskal Herrian askotan guk horrela ikusi izan dugu edo menderatzaileak horrela ikusarazi izan digu. Eta hartu nintzen, ez dagoela ez da ere, lehengoan Josa Muñozek esaten zuen, Jaularitzakoak, Donostia masiri buruz, ba, euskarak eta gaztelaniak ba, elkar bizitzan daudela Donostia normaltasun guztiarekin, eta bar, eta izu barkatu, txango nioke izu Josean barkatu, ja, euskararen aurka, bostuen elegite pasa, bostuen salaketa pasa sartuak daude epaitegietan. Kalos Urquijoren bidez. Eta gaztelania edo espainolaren kontra ez dago salaketa bakarrik ere epaitegietan. Horrek erakusten du ez dagoela konbibentzia bat, zidik eta bi hizkuntza dauen lekuan beti dago borroka bat hizkuntzaren artean. Eta borroka hori zein da? Borroka da, hizkuntza bat beti da atzean daukan boterearen neurrikoa. Eta kasu honetan, hizkuntza hegemonikoa espainola da, botere hegemonikoa espainola delako. Eta euskara da, mendeko hizkuntza bat, behera babesten duen boterea ere mendekoa delako, espainolaren mendeko azpi sistema bat. Borroka hori gertatzen da, orain, eta hori gertatu da mendeetan. Mendeetan, euskararen historian, eta herri menderatua garen momentutik, mende guzti hauetan, euskarak ere jasandu menderakuntza bat. Eta bueno, guzti hori ikertzeko, guzti hori norait aklaratzeko, hasi nintzen historia ikertzen. Eta aurkitu nuen, bueno, liburuan datu asko daude, datuak. Gauza bat da teoria egitea, baina beste bat da, gero gezur hauek errefusatzea datu egitean, eta nik hemen datu asko erabiltzen ditut, dituen ezer. Eta adibidez aurkitu nuen, eta nahiko ezaguna da debeku hau, duela 6 urte pasa ja izan zen euskararen aurkako debeku bat, lehen, ezaguna den lehen debekua, 1300 piko, datuak hemen daude, buruz ez dakizkit, Hueskan izan zen, eta debekatzen zen euskara hitz egitea azokan, Hueskako azokan. Beraz, duela 6 urte ja, norbait istorbo egiten zion euskarak, eta hasi zen euskara jendean ahotatik kendu nahian. Hori gero, mendez mende, erreproduzitzen joan da, debekuak gero eta ugariagoak izan dira, eta helburua zein zen, ba, helburua izan zen, herri batek bestea menderatzen duenean, kasu honetan gaztelak Euskal Herria, Nafarroako zera zen orduan, Nafarroako erresuma, Euskal Herria gero sortu zen, konkistaren ondoren, hitz hori, autodefentsa moduan. Orduan, konkistatzen duenean, ba, bere asmoa da, euskara, garai hartan nagusiki eta gehiengoak dudari gabe, eta datu egala diote, dudari gabe hitz egiten zuenak, Nafarroako erresuma osoan, eta inkluso gaur egun euskara dauzkan mugetatik landa ere euskara hitz egiten zen,
kilometro desente haratago. Honun helburua zen, gizarte horretako piramide sozialean, hizkuntza propioa piramidearen barrenera jaistea. Eta ustea bakarrik, ba, herritako jendexea arera otan, ba, hori nekazariak eta arrantzaleak eta horien ahotan. Baina, gizartearen goi aldean kokatzen diren beste ofizio guztietan, gaztelera. Ez zarek, gero espainola abirutuko zenak. Eta Frantziak ere, gero xago, protesu berbera egingo zuen. Administrazioan, legegintzan, medikuntzan, epaitegietan, estatuan, gortean, edo zer piramidearen goi aldeko ofizio eta ekimen guztietan gaztelera beharko zen, konkistaren ondoren hortik aurrera. Eta herritar xeak piramidean gora egin nahi bai zuen, ezinbestez gaztelera ikasi beharko zuen. Da, horrek dakar, ja, zeure hizkuntza ahazten joateko prozesu bat, prozesu praktikoa. Ez, ja, hizkuntzak dizu balio hobeto bizitzeko, gehiago irabazteko, bizitzan aurrera egiteko, beste hizkuntza bat hartu behar duzu. Da, hor sortzen daia, hizkuntza propioaren lehen ukamen garrantzitsua. Eta gero, botereak egiten du, botere arrotzerrek egiten du baita ere, etengabeko kanpaina zure hizkuntzaren aurka, esan ez, ez dula balio, ez dela modernoa. Gaur entzuten ditugun gauzak, euskarari buruz esaten da, bai, demostratzen denean euskara modernoa dela, jendeak... Bueno, gauza hori guztiak duela bosten urte ja, gure etxaiak hasi ziren, guri hori sinestarazten, ez zula balio, barbaroen hizkuntza zela, bazertaren hizkuntza, etzela hizkuntza kultua, hori guztia. Horrek dakar, hori mantentzen baldin bada propaganda hori, gezur hori, mendeetan, dakar, horrek dakar, iztunaren komplejua bat, komplejua, lotxa, burla egitea, bere hizkuntzari, eta berari burla egiten diotenan burla hori ba, onartzea. Azken batean dakar sumisio egoera bat hizkuntzaren aurrean, eta hori bai dela hizkuntza bat desagertzeko pozoina. Mendeotan eta gaur egunea arte iritsi dena. Daukerrena da, egoera hori, akonplejatu eta lotxazko egoera hori, norma bihurtzen dela, arau bihurtzen da. Mundu guztia lotxatzen da, bere hizkuntzaz. Orduan zu ere bai, orduan normaltzat hartzen duzu lotxatzea. Hemen ikerlariek eta esan izan dute, nola jendeak esaten zuen, era modu automatiko batean bai, euskera bai, etzun balio ezertako eta bai, euskera bai, norbait kanpoko etortzen zenean aregin erdera zein behartzen, eta alegia, ja, onartua zuten, euskarak zure herritik kanpo ateatzeko ja etzuela hori hain hartua zuten, arau bihurtua zen, ja ez zuten ikusten menderakuntza linguistiko baten gizan, ez zuten ikusten dominazio baten gizan, alienazio baten gizan ez zuten ikusten, baizik eta ba, bizitzaren egoera, edo, egoera linguistikoaren ba, normaltasuna hori zela uste zuten. Hori izan da, asmoa, pixka profesori guztia deskribatzea, eta deskribaten duzunean jasten zara profesori desmantelatzeko bideak ikusten baita ere.